amestu. Kaixo guztioi, Euskal Telebistaren ikusentzule guztiok. Amesteko 3 edo 5 egun ipiniko dira abian Laster hemen Bilbon, non amets egiteko eskubidea merezita eskuratu du Dominion Bilbao Basketek. 8 urtetan, 6garrenez, jokatuko ditu playoffak, titulorako kanporaketak alegia, Bilboko taldeak eta 2010-2011 denboraldian bezala, errepikatu egingo da, kanporaketa injustu ere, Valentzia Basketen aurka neurtuko baditu indarrak Dominion Bilbao Basketek oraingo honetan 4 urteren buruan, eta kantxa faktorea gainera alde izan da talde bilbotarraren gainean. Hori baliatu nahi du, baina nagusina kanporaketa honetako segundu minutu bakoitza gozatzea da helburu Bilbao Basketen, eta kanporaketa ganditzen balin bada, ze esanik ez. Josean Aldalor, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon iturriko, ikusentzule guztioi. 4 urte atzera eginez gero, orduan kantxa faktorea Valentziak zeukan, eta Bilbao Basketek apurtu egin zuen ura. Orain odolkiak ordainetan hartu nahiko ditu Valentziak, beti ere, ligako partida hemen haundia izan zen, eta 3 partidako kanporaketa 4 batean, 4. eta 5. bukatzen dutenek beti ere lanak eta lehiatu nahi izaten dute. Bai, borroka latza izaten dute, ez? Biak ala biak ikusita ze justu, ez? Sailkatu diren alde batean edo bestean, ez? Baliteke, Bilbao Basketek ezpalu irabazi, ez? Azkeneko partida Valentziaren aurkaan, Valentzian bertan, aldaketa hori izatea, baino, hala ere, partida borobil bat jokatu zuen Valentzian, eta espero dezagun, ez? Gaur hemen errepikatzea Dominion Bilbao Basketek. Izan ere honekin 3. aldia izango dute aurtengo denboraldian, eta ligan, 2 partidak, egia da, beltzezko gizonek menderatu zituzten, eta duela 2 aste orain urrena jokatutako partida Fontetan bertan. Juan de la Vega, zer moduz? Oso ondo, Xavier, Josean eta ikusentzule guztiok. Gabon, ondo, egia esan gustora. Pabila pixkanaka betetzen ari dela, itxura ederra dauka, goan izango zu aurreko igandean urteko sarrerarik onenetako bizitzan genuela, oraindik ere eza orduan bezain beste bete, baina entzungo dituzue horroak, jendea zutik, izan ere jokalariak 2-bostekoak kantxan dira dagoeneko, eta bai, gaur gau handia izango delakoan gaude. Jendea zutik hasieratik. Garbi dago Sito Alonso zergatik nahi zuen kantxa faktorea alde uki. Eta aldela baliatu, Josean. Noski baiet, ikusita gainaz nolako denboraldia bete duen, ez? Hemen Miribilan aurkariarentzat oso zail izaten da irabaztea, eta espero ezagun, ez? Kantxa faktorea ondo aprobetxatzea Dominion Bilbao Basketek. Hartara Carles Duranek esandakoarekin bat etorri beharko dugu. Valentziarentzat gaurkoa da finala. Bai. Ez dirudi, ez? Ez badu gaur irabazten aukera gehiegirik izango duen, ez? 3. partida jokatzen bada, orduan Carles Duraneke badaki zer daukan eskuartean. Eta gogoan izan, denboraldi osoan 3 partida baino ez ditu galdu etxean orain arte Dominion Bilbao Basketek. Aspaldian izan zen lehenengoa Kairen aurka, gerora Iberostar Tenerifek ezusteko eman zuen, eta asteburuan Unikajarekin galdu arren, zortea ez zuen egia esan lagun izan Dominionek, izan ere partida bereganatzeko izan zituen pare bat jokaldi. Hasierako bostekoa Sito Alonso hauxe du, Kino Kolon, Herbel, Mumbrú, Bertans eta Marko Todorovic, beti bezala. Eta Valentziaren bostekoan, Van Roson, Rafa Martínez, Aguilar, beak hartu du baloia, Sato eta Lixuk. Behar bada adierazgarriena, Lixuk Ukrainarra hasierako bostekoan ikustea, eta behar bada horrek erakusten du Valentziaren intentzioa zein den, gogortasuna hasieratik. Bai, eta ea bosteko honekin lortzen duen, ez? Marko Todorovic kargatzea faltarekin, eta badakigu zenbat baldintzatzen duen horregatikan, pentsatzen dut jarri duela hasieratik Ukrainarra. Ukrainararekin saiatu dira Valentziarra jokatzen lehendabiziko erasoan, eta ondo zainduta zegoenez ez du helburua gauzatu. Orain lehen aldiz, erasoan ari dena talde bilbotarra dugu. Bertans, bere gainean Martínez, Kolon eta Van Rosonen arteko lehia polita izango delakoan nagoz, sasoi betean daude biak. Todorovicen jarripena badago, baloia eskatu du Mumbruk, ondo kokatuta Mumbruk, ez. Errebotearen bila Marko Todorovic, joklari aktiboneta da. Liga honetan erasoko errebotari buruz, eta hortxe argiketa oso ondo, baita jokatzeko aukera izan, eta Aguilarrek Marko Todorovic defendatzeko arazopa baina gehiago izango du, horla gelditzen balin badira parez pare behin baina gehiagotan. Bai, desoreka txiki bat gertatu da hor, ez? Horregatik ikuste dut irakurketa azkarra egin duela Marko Todorovicek, eta buruz nahi zuen jokatu. Herbelekin gelditu da Lixuk,
eta horregatikan laguntza ez du egin, badezpadare, ez, Ukrainerrak. Josea, Marko bakarrik ez, izane egoera hori ikusi bezain laizter, talde guztiak egin du irakurketa egokia, ari bakarrik emanez ardura guztia. Bai, argiketa ez, eta laguntzak oso urruti zeuden, horregatikan oso ondo aprobetxatu du Marko Todorovic. Bueno, hortxe ikusten ari zarete Sito Alonsoren lehenengo denboraldian Donostian, taldea playoffetara eraman zuen 5. postuan sailkatuta. Juventutenekin ere jokatu zuen playoffa eta gaur taldekide edo jokalari dituen 3 gizon zeuden lehenengo kanporaketan bere kontra. Eta honekin zesan nahi dut, 3. lortu dela behingoz kantxa faktore eukitzea izan ere, Bilbao Basketek historia egin du 4. postuan bukatuta fase regularra. 2-0 igoarazi du markagailura Marko Todorovicek, eta partidua gogol joango delakoan, biztan da, izan ere baloia mugitzeko, defentsa gainditu behar dira oraingoz, eta hori ez da gertatzen ari. Hortxe duzu adibidea, Hortxe duzu adibidea beste behin. Eta giba, Lixuk ez ote den azkena izan baloi hori ikutzen, baina Todorovic eta Mumbururen epesoak goian zeuden eta defentsa egin behar zuten moduan egin dute. Bai, agian Mumburuk ikutu du azken momentuan, ez du protestak egin eta baliteke. Lixuk eta Marko Todorovic, ondo Mumbururen laguntza, Marko berehala antolatzaile utzi dio, bigarren pase maile nagusia izan dugu Kino Kolona aurtengo ligan orain arte. Kanpotik bertaz, barrura! Dairis Bertansen irukoak, 5-0 eman dio, neurketaren hasieran Dominioni. Marko Todorovicen blokeoa zoragarria, ondo aprobetxatu du Bertansek eta ikusi dugu, ez, irten bezin azkar zezuzen zijoan, ez, jaurtiketa hori. Aguilar, ondo ikusi du Satoren sarrera, mozketa eta pasea bikaina izan da. Valentziarren lehendabiziko 2 puntuak beraz, Bangiko mutila sartu berri ditu 5 eta 2 markagailuan. Gogoan izan gaur playoffak abian hemen, eta Laster hasiko da Malagan, Unicaja eta Laboral Kutxaren arteko norgehiagoka. Gero 9 hasiko da Kataluniarren kanporaketa, Barcelona eta Juventuten artekoa. Falta jaso du berriro Alex Mumbruk, Satoren pertsonala. Eta jaurtiketak izango ditu honen bestez Dominioneko kapitainak. Ez da gauza txarra, jaurtiketa libreen marratik, Lau minutu eta 40 segundu joan dira partida zirenetik eta lehenik eta behin barkamenak eskatu behar, izan erazo tekniko handi txamarra izan dugu hemen biribilan eta beraz 5 eta 2 zegoen markagailua eta honetan Bilbao Basketek Dominione jarraitzen du agintzen markagailuan 12 eta 7, baina ikusitakoaren arabera Valentziaren intentzioa oso argia da. Gogortasuna ipini nahi dio neurketa honi eta hartara defentsa momentuz nagusi ditugu eta Valentziarrak ari dira kanpoko jaurtiketaren bila hemen gertatu den moduan, eta hori lortzen ez duten bakoitzeko Lixuken blokeoak jabetzen ari da gehien bat Van Rosun. Dena den,
Bilbao Basket erasoan burua galdu gabe ari da eta Ari Eskerra markagailuan aurreti da defensan saiatzerekin batera. Bertan ze txapela jarri dio eta marra zapaldu denez Agilarre jabetzarekin jarraituko du Dominio Bilbao Basketek 11 segundoren faltan, baina oso gainan zeukan hor Agilarre eta leku gutxi jaurtik eta azkar bat egiteko. Defensak oso gogorrak esan duzu moduan eta ez hori bakarrik, ez erantzun oso zuzena ari zaio ematen Dominio Bilbao Basket. Hor bai, bizkarra hartuta eta gainera desoreka ondo bilatu dute Erbelek eta Mumbruk, eta pasea Belgikarrarena zoragarria. Alderik handiena, 5 eta huts irabazten hasi da Dominion eta orain 7 puntuko aldea. Lixukek, Satori, Sato eta Mumbru. Jokali aparta berriro Satorentzat, 4. puntua sartu du. Aldaketarik ez dago, eta hau ere aipatu behar dago, bi entrenatzei guztiet, postekoekin txorakeri askorik ez dutela egingo, normalean playoff batean ala izaten baita, dena den, lehendabiziko bi aldaketa prest ditu Carles Duranek, eta gian zergatik, aulkietara begiratu ezkero, 12 baliabide osagile, hobeagoa ditu, teorian behintzat Valentziak Dominionekin alderatuta. Hala ere, hor ere beste aldaketa bat, eta erantzuna bere ala, Juan, Sito Alonso, bi aldaketa. Bai, bi aldaketa, gainera Axel Erbeltzen balkiran zetorrena, baina noski berak jaurtik eta librak jaurti behar ditu, beraz, Marko Todorovic eseri du Sito Alonso, egia esan ikuste lehenengo unetik, Valentzia Basket alegindu dela, Fontetan gertatu bezala Marko Todorovici faltaren bat ateratzen, alegindu egin da behin eta berriro Lixutxuk, gogurtasun handia erabiliaz, baina Montenegroarra nahiko zurri ibili da, eta ez du faltarik egin, beraz, baina 7 puntu sartuta, aulkira atxen pixka eta hartzera joan da aurten pivot onena, demonaldian zehar, pivot onena nesaria jaso duen jokalari. Amoa ez du irentxi, eta hartara Valentziarren lehenengo intentzio hori, bertan bera utzi du Marko Todorovicek bera. Bueno, aldaketa hauek egin ditu Sito Alonsok ikusita Carles Duranen nola erantzun duen. Iruditu zait. Beraz, taktikoki partio ere aberazgarri izan daiteke. Barrosonen sarrera normalean, hortikan, eskubitik, denboraldi osoan. Bai, agian Carles Duranek zuen espero, ez hangaizki irtetea lehenengo bostekoarekin. 5 falta egin ditu bere taldeak, bakarra oan indikan Dominio Bilbao Basketek. Agian ez duen espero hori, ez, baizik zerbait gehiago provokatzea, ez, beltzeko taldeari, baina hori ez da gertatu. Eta aldaketak egin beharrean ikusi du, ez, ikusita nola dagoen momentu enten markaldia. Bueno, Aloia guregan atorri da. Bultzadak, han eta hemen daude, Bai, oso partio fizikoa da, ez, lehen ere aipatu duzu, errotazio luzeagoa daukala, ez, eta hori egia da. 12 jokalari, 13 minutu goitik jokatzen du, ez, Valentzian, eta Dominio Bilbao Basketen 9 bakarrik, ez, horrek asko baldintzatzen du, epe laburrean. Kontuz hori, mosketa horiekin, behin laguntza etortzen denean, gero bigarren laguntza ez dago, eta kasu honetan Duljevic baliatu da hortaz. Errotazioak izpide izango dira behar bada. Kolon, ondo ies egin, oso ondo. Keinua egin, oiko keinua du gainera aspalditik, Andorrakoak, eta har jokaldia bukatzea erabaki du, hortxe pase aterako zuelakoan, ez, barruraino. 18 eta 13, beti ere hona da, markagailuan agintzen egotea, Dominio Bilbao Basket. Ribas, sekulako denboraldia burutzen ari da, sekulako denboraldia. Egia esan duela gutxira arte, min hartuta ibili da, osatu da eta playoffetara sasoiko iritsi dela ematen du, datorren urtean ez dakigu non jokatuko duen. Markagailuan 18 eta 15. Defentsa aktiboak ikusten ari gara, burubelarriko defentsa gorain arte, baina bi nabardure egin nahi duzke. Batetik, Valentziak ez du jaurtiketa libre bakarra egin. Aldiz, 10 daramatza Dominio Bilbao Basketek, 7 gauzatu ditularik. Eta gero, buruz-buruzko defentsan, arazo txiki bat dauka orain arte Dominio Bilbao Basketek, hortikan desiente dandu 15 puntuietatik Valentziak. Bai, nik uste dut hor Kino Kolon zaintzea oso zaila bihurtzen ari zaiola, San Barros hori, ez, eta oso ondo ari da aprobetxatzen hori Andorrakoa. Eta ez hori bakarrik, erdibitzen defensa guztia, laguntzak erakartzen ditu, eta gero asistentzia banatzen ditu. Hori apasea zintzen iritsi Latabiz Bilansentzat, bizkor kontrasoan Valentziarrak, eta falta azkenik, Deian Todorovicena izango da. Urratxak egon direlakoan, epaiek ezetz,
Bita erdi lehenengo laurdena bukatzeko eta atxeden gutxi hartu du Alex Mumbruk. Bertan ze badoa aukira, Raul López kantxara, Kino Koloren ordez. Ikusi barko du Raul Lópezen prestaketa zein den, ze abilizia badu, baina kanporaketa fisiko batean, Raulen bertsorik onena behar du bere taldeak. Bai, hala ere badirudi, ez, sasoi puntu berenean iristen dela talde guztia, esango nuke, ez, ikusita ze zailtasunak izan dituen denboraldi guztian zehar. Espero dezagun, ez, tarte hortan Raul López ere sartuta egotea. Bai, eta Raul López ez zutzeko ere aldaketa egin du Carles Duranek. Guillem Vives kantxaratu du, izan ere lehenengo minutuetan ikusi dugu San Van Roson, behin eta berriro Kolomen atzekaletikan. Eta Ernest Estuka dugu Belgikar aulkian. Esan dute atarikoan, ez, gitzarri izan daitekela, Bilbao Basketeko antolatzaileak asko nekatzea eta horren gainean presio handia egingo dute Balitza Basketek dituen 3 antolatzaileak. Dudarik gabe, eta ez hori bakarrik, Vives, Nedovicen aurretik ikusteak ere zerbait esan nahi du. Arango dikantxara, Aguilarren ordez. Hau da, Valentziako aulkira behiratzen hasita, sartzen denak ez dut uste taldeak gutxiagotu egiten duenik. Berdindu eta hobetu behar bada. Bai, baina aurretik jarraitzen du dominionek temati beti bezala. Bai, hori egia da, ez, badirudi nire ikuspuntutikan ere errotazioak zerbait hobetxeak dituela, ez, talde talonjak. Hala ere esan behar dugu, ez, dominio Bilbao Basketeko errotazioak geota hobeagoak direla, ez, momentu honetan, eta espero dezagun erantzun zuzen bat ematea. Herbelen ordez, Ethan Wraggy sartu da kantxan. Dejan Todorovic eta Ethan Wraggekin batera, Raul, Latavius eta Alex Mumbruk de kantxan. Arangodi, honek Vives utzi, badator baloi bila beti bezala. Pau Ribas, baloi askatzen Duljevic, Lataviusekin gelditu da, gorputzara bilidu hor Montenegrokoa, baina Williams gaititzea, zaila oso eta falta esker Raulen gainean, zaleak, ez da gorlakorik, kostatzen ari zaio Rauli baloia gora eramaten, eta azkeneko minututan ere beste horren beste gertatzen ari zitzaion Kolomi. Mumbruk, ez. Iritsi da Latavius Williams, baina ezin txikizioa lortu, ematen zuen ala egingo zuela. Errebotea kargatuta Ribase, Vivesi bakar-bakarri dago, Kataluniarra eta hortxe duzu, Valentziarren arriskurik handiena. 3,7 daukaten portzentaia izugarria dira, Bai, hor Lapabos jokalari oso altu irutzen dira, ez? Euneko hortan eta hori bai izaindu beharrekoa daukala dominio Bilbao Basketek kanporaketa honetan. Lutxizekin parekatuta Alex Mumbruk ies egin dio, taula lagunduta ondo, kapitaina oso ondo. Lutxik indarrez atzean utzi eta gero ez zeukan nor geldituko zuenik. 22-18, Duljevic. Lurrean da Pau Ribas, baloi askatu, hortik ezin du aurrera egin eta Urruagiren defentsak ekarri du Ribasen akatsa. Bai, laguntza egitea joan da eta hor usta ikutu du baloia, ez? Nahiko izan zaio desorekatzeko Pau Ribas eta Ribasek baloia galdu du, berreskuratu egin du Bilbao Basketek eta beste aukera bat izango du, ez? Aldea areagotzeko markailua. Josean, Valentziarrentza finala da, lehenengo partida izanik etxetik kanpora eta kantxa faktorea kontraukita eta garbi dago buru belarri daudela bi taldeak, intentziade handia eta jendea ere jakitun da, taldea upatu nahian hasieratik. Hau da, neurketa handia oraingoz eta ez dakit indarra noraino iritsiko diren, martxa honetan, ze dena ematen ari dira bi taldeak. 3 partidako kanporaketak oso bereziak izaten dira, horregatik handauka, ez hainbesteko garrantzia lehenengo partidak eta horren jakitun, ez ari dira defenditzen hain gogor hasieratik. Ribas, Duljevici, Williams bere gainean. 7 segundo, kanpotik hartu erabakia Ribasek hortxe da, laburra jaurtik eta hori errebotea luz eta dorkio Raul Lópezi. Egoera oso topasea eta Dejan Todorovic pasa egin da hor. Jauzia ikaragarria eta jauzi horrekin gezurra dirudi nola ez duen bukatu jokaldia. Kontraso eta pasea zoragarria baitzen. Gaztetasuna. Bai, nik uste dut beak oso garbi ikusi duela, ez? Raul Lópezen pasea oso ona izan da eta bea horren zain zegoen, ez? Ondo jaso du, baina gero indar gehiegirekin saltu da eta pasa egin da bai, jaurteketa hori. 22-18 markagailuan, azkeneko bi erasoetan ez du asmatu dominionek eta gian aldea 6-8 puntugoa izan behar zuen. Utxartea Carles Duranek eskatu du hori ikusita, eta ez hori bakarrik, 21 segundu geratzen bai dira lehen laurdena bukatzeko. Vamos a jugar 1, ¿vale? 1. Guillem, Pau, Lucho, Lubi, Lu. Hacemos banda 1 normal, bat.
pasa a Luke. Puerta atrás. Vienes. ¿Vale? Entonces quiero, Luke. ¿Vale? Jugamos, por favor, tiempo agotado. Desde el principio el saque que van a ser agresivos para robar. Ikusi batez eta jokaldian nundi nora etorriko den, eta gutxego dakigu. Nolanahi ere, dagoeneko abian da Malagan Unicaja eta Laboral Kutxaren arteko partida, eta han bai gauza gaizki hasi dira Baskoniarentzat, 9-2 galtzen hasi direlako Iguan Navarrorenak. Hemen aldiz, Dominio Bilbao Basket hasiratik aurretik da markagailuan, orain 4 puntu goitik. 22 eta 18, 21 segundu geratzen dira lehenengo laurdena bukatzeko. Hartara eskatu du txartea Carles Duranek, eraso antolatzeko, eraso luze izango dena. Betire defentsa nagusieten espalin bada, Arango di Ribas, eta falta deian Todorovichena, berriro, hirugarrena, Bai. Ez dio metro laurdenaren eman nahi, Pau Ribasi oso gainean defenditzen ari zaio, baina dagoeneko Serbiarrak 3 falta egin ditu. Eta falta hone behartu du bor sartzea. Hori beste zakurtxo bat, Baizen. aterako da Ribas defendatzen. Bazetarroen zuzenean eta aldaketa eskatu gabe Kolon kantxara. Baina bor deitu du Sito Alonso. Ribas, antolatzaile zen eskolta moduan joka dezake, ondo asko gainera eta aurten erakusten ari da. Ondo gelitu da beste behin, eta jaurteketa dotorea dauka, eta ara nola bukatu duen, bere entrenatzaileak utxartean eskatutakoa. 22 eta 21 markagailura, eta orain utxartea 4 segunduren faltan, Sito Alonsok lekua hartu da honeko bera aulkian, eta pixkanaka datoz bostekoan ari direnak euren eserlekuetara. Play, 4 seconds. Vamos a estar jugando. Pino, Corita, ¿vale? Saca a Alex. Tenemos a Axel. Que hace, atender, primer bloqueo, Aquino. ¿Sí? Pero este es Green. Green. El que quiero de verdad es el segundo, Adairis. Adairis, ¿vale? Axel. Running. And Tobias, go here. Pass, pass o Axel running. Me voy detrás. Sí. Venga, chicos, vamos. Si están en zona, la ponéis en juego. Vamos, va, Tiru. Nor sartu durain arteko iruko bakarra Dominionen, arka izango du ardura 4 segunduren faltan lehen zati honen edo lehen laurden honen ondarrean. Presari gabe kokatu dira Daron Jak. Kolon, bertan zago bestaldean zai. Mumruren jaurtiketa. Ez da egite, zuzenean jaurti du taulan lagundu nahi zuen. Hor zalantza, 22 eta 21 bukatu da lehenengo laurdena Miribilan. Titulorako kanboraketen garaia zabaldu da eta horrek zesan nahi du. Tentsioa, motivazioa, ernagarritasuna eta horren gainetik batira. Orpo-zorpo, bitale ikusten ari gara eta hartara daukagun emaitza lehenengo laurden honetan. 22 eta 21 puntu asko behar bada. Playoffa direla kontuan hartuta, baina horrek ez du esan nahi atzean bitaldeak gaizkiari direnik. Ez oso gogorrari da defenditzen, esan behar dugu, Dominio Bilbao Basketek bertikatasun izugarriarekin jokatu duela, horrek eman dio aukera. Jaurtiketa libreko marra hori bizitatzeko askotan. Valentzia delako falta gehien egiten duen taldean, ligan ezaztu hori. Eta hala ere suerte apur bat falta izan zaio 3 marratikan, beste aldean, bere porcentaio berenetan ari da momentu honetan talde talonja, eta hori bai izan du beharko dula, Dominio Bilbao Basketek. Monteneroko bi pivotak aurrez aurre, hor behar du Markok jokaldi horretan eraginkortasun gehiago, behin movimendu azkarra egin da gero. Ribas, datorren bezala, bertatik jaurti, errebote hori, atzera bidali nizuen Lutxitzek, aso egin du aldiz,
Marko Todorovicek, ligako bigarren errebotatzailea, Tabaresen atzetik. Raulen abilezia, Raule baloi hautzi, erra! Bibesen falta, azkar baina azkorrago, tximista bailitzan, sartu da taula azpian Raul López, eta Bibesen falta egonda, hor kontaktua etorri bai da, eta baloia barruan utzi du Bikeko magoak. Bai, badirudi talde moduan gogortasuna erabiltzen duela bere defentsan, ez Valentziako taldeak, baino transizioan zaitasun gehiago ditu, ez? Eta hor bai desorekak oso ondo aprobetxatzen dituela Dominio Bilbao Basketek. Josean, erasoari begira Valentzia daukan ahalmena izugarria da, baina defentsan berriz hirugarren defentsarik kaskarna da, beraz, oreka badauka Dominionek alde hortatik, adurrean eta atzean, baina hori falta zaio aurtengo Valentzia honi eta batik bat, Berazovitzen gogortasun hori, sendotasun hori desagertu denetik. Bai, bat nator horrekin. Erasoan Dominion, 25 eta 21, Raul, desbidatuta. Errebotea Ribasek hartu, baloi eskel Lucic, base luzea, ez da iritsiko. Ez da iritsiko, eta ala ere, bai Raul, baita Dairis bertan zene, dagoeneko defentsara bilduta ziren, base hori oztopatzeko. Bai, pixkanaka irikitzen ari da partida, ez? Lehenengo helburua alde batean nahiko garbia zegoen, ez? Pau Ribas defenditzea, hor 3 falta erreditu Dejan Todorovicek, oain bertan zeta Pau Ribas aurrez aurre, eta oain aukera gehiago sortuko dira. Ondo banaturo berriro jokoa, Dominionek Herbelen pasea, saskiratzeko pasea zen, eta kasu honetan Marko Todorovicek ez du aurrekoa errepikatu. Lucic. Ribasek gehienetan, Olimpiako zen, beste izar handi batek egiten duena egiten du. Egin zaio Bibesi jaurtiketa hori, urrundiko jaurtiketa. Doari da eta gogotsu oraingoz Raul López eta bere taldeak hori behartzuela aipatu dugu kantxara sartu denean. Bere ona emate alegia. Duljevic eta Marko Todorovic. Baloi eske Mumbrú. Baita bertan zere, ardauka baloia eskuartean, 5 segundo, Bibesekin gelitu da, jaurtik eta kanpotik, ez, errebotea Lucicek itxi du. Raulek nahiko egitu jauz egiterekin hor, zuzteukan beste aukerari. Falta Raul Lópezen berarena da. Hemen broma mutxik dago, partio honek daukan garrantzia argi dute bitaldeek, eta joklarien aurpegiak begiratu besterik ez dago, Bai. Arnaz ez duka eta bakoitza bere eginkizuna betetzen, Bai, konzentrazio iztugarria nabaritzen da, kantxan gainean momentu honetan, akatzak oso gaizte horrentzin direlako. Eta hortan bai, ari dira saiatzen jokalari guztia. Pau Ribas amez gaiztoa, Urratxak egin ditu hor, behar bada, errebotea Mumbrú jaso du, Rauli eman, Raulek Mumbrú itzuli, gelituko alda, pasea zeukan Herbel. Hankapetik. Falta Lucicena eta kirolgabetasun falta eskatzen ari ziren batzuk. Jokalia beste behin, ederra zen guztiz. Bai, berezi zuen. Kirolgabetasun falta eskatzen ari dira zaleak. Eta gogorra. Airean zegoela, eman dio eta elorketa nahiko zatarra izan da bai. Gain gainean zegoen, Juan Carlos Arteaga epaile kanariarra, baina... Arnaz ez du gazetorren atzera kakurrika, Beak ere ez du nahi temporak gehiagik izan, ondo ikusteko. Lasai dago eta kostatzen ari zai Arnaz hartzen. 27 eta 21, bi jaurtik eta libre izango ditu Marko Todorovice. Gaur faltekin arazorik ez, baina arazoa jaurtik eta libretan ditu, 3 utxegin ditu dagoeneko. Edo bi, hori da. 7-tik 5. Hoita 8 eta 21. 15 jaurtik eta libre dagoeneko Dominionek. Van Roson. Helduta zeukan Lucic. Alex Mumbrú, falta beraz. Bai, posizio hortan ere borroka gogorra daukate, Mumbrú zaintzea oso berezi izaten da eta beak ere lan izugarriak izango ditu, Lucicek ere kalitate izugarria dauka eta hor bai, zainketa gogorra inbeharko dula. Lontxar ere kantxan da, Van Roson, Proazerari. Oso oldarkor, beltzezko gizonen defentsa, Van Roson, 5 segundo jartitzea erabaki behar du. Hau, gela da,
Bai, kalitate izugarria dauka Iruko Marratikan, lehen aipatu dugu, ez? Valentziak lortzen dituen porcentaiak hor lapago jokalari oso onak ditu Iruko Marratikan, eta hor bai, ez? Batalla ona, baliatu du Axel Herbelek, Marko Todorevicek eskura utzi dion jaurtiketa hori. 21 eta 24, 7 puntuko aldea, bi aurtetza jaundie ditu Valentzia, Van Rosen eta Pau Ribas, Lontxarren falta ez da egon, epaien aburuz, Lontxarrek berak bukatu jokaldi hori eta pixkanaka zaleen animoak berotzen ari dira Bizpairu erabaki horiekin. Raúl, 6-20 segundu atzenaldire bizteko, bigarren laurdenean da, playoffetako lehenengo neurketa hau miribilan, pasea, dona. Zeotu ikusi duen, Raúl Lópezen etorrera, Marko Todorevicek. Pibo bati ere eskatu bartzaiona, ikusmena. Bai, ondo ari da aprobetxaten bere aukera guztiak mozketa horietan dominio Bilbasketen bostekoa, ez? Van Rosonen defensa oso aula da orain arte eta badirudi hor utzunen nabarmena daukala. Zigillo utzi du Herbeli, Lontxarrek, kanpotik ari da Lutxixe, Van Rosoni, Iruko Marratzi jaurti, Van Rosonen zehaztasuna ikaragarria da oso. Eta Ribas eta Bera dira onenak, ligakoak hain justu ere, bigarren da hirugarren onena dira, ze 148 eta 147ko portzentaia itzela dira. Hemen ikusten ari gara, ez? 10-etik bost hartu ditu dagoeneko, ez? Talde talonja. Obro, lau puntu goitik, Dominion, jokaldia lantzen, pasea goiti berez, ez daukar zorrututu handiri, baina lortu du Marko Todorevicek, pibotatzeko oina moitu gabe. Zenbat aukera sortzen dituen Dominio Bilbao Basketek, ez? Beko zutonean aldaketa bat izan da, Munbru gelditu da Van Rosonekin, aukera izan du bikoizteko baloi hori. Gerlaria ditu kantxan Sito Alonsok eta esan behar dago ez dagoela Kolon, Raúl López baizik eta la ere temati jarraitzen du Dominionek. Hor pausuri gabe geratu da Ribas, ondo itxita zeukan aukera, base aukera, Herbelek, 6 segunduko jabetza geratzen zaio, Valentziari eta oraintxe aldaketa Raúl, bere lan egin da gero ondo baino beto, Kolon kantxara eta espada Borg ere bai. Baloia igotzen laguntzeko pentsatzen dut. Ze Kolon ez du hartuko dute, berriro. Bai, eta berriz ere Ribas zaintzeko, ez? Eskolta posizio hortan zerbait behar du, Deian Todorovic zigortuta dagoelako, 3 faltakin. Hori ere egia da. Hor dago arazo txiki bat, Ribas sortzen ari den aukerekin hain zuzen ere. Hortara, Borda orain bere gainean, agortu zaio denbora. 6 segundu geratzen zirela ez dira konturatu Valentziarra. Inortxo ere ez da konturatu, ez da ulkian ere. Ez ziote zertxo ere esan. Lehen esan dugun konzentrazioa ez da gertu hemen, Jose? Bueno, Dominio Bilbao Basketen meritu izan da, Dudarik gabe. 35 eta 29. 5 minutu joan dira dagoeneko bigarren laurden honetan eta markagailuan agintzen jarraitzen du etxeko taldeak. Lontxarrekin orain bada aurrera eta Lontxarren falta lortu du Marko Todorevicek. Hau da, saskirak eta ezean, beti horrelako falta balortzea bada zerbait. Eta alde hortatik etekina Franco lortzen ari dira Sito Alonsorenak, Dagoeneko 5 jaso ditu Todorovicek, ez? Marko Todorovicek eta ez hori bakarrik, lau errebote. 10 puntu. 10 puntu. 20 puntuko balorazioa. Horten batez beste 17, terdi baino gehiago darama. Non sartu den Kolon, Bor! Ez! Eta bere jaurtiketa zen hori, txokoko edo bazterroetako jaurtiketa azkarra ondo menderatzen bai du. Williams ez da iritsi, Lontxar, honek atzera berri, Sato, Duljevitsi utzi, Lontxarri, barruan sartu eta helduta zeukan Williamsen. Irolgabetasun falta gerora, nik uste bientzat izan bertzuela, izatekotan. Ze Lontxarren erantzuna, zakarra izan da. Falta onartu dugu denok. Helduta zeukan Williamsen, orain, Lontxarrek emandako erantzuna, ez zaite bidezka iruditu. Eta gerokoa. Hor falta dago. Beraz, zergatik bati bai eta besteari ez, Josean? Bai, nik uste lehenengo falta garbia izan dela, ez? Eta oso gogorra Williamsena. Hasiera batean faltan utzi dute, ez? Kirolabetasun faltan. Gero gertatu den atika, bai. Eta hori, Lontxarrak egin duen erantxe. Jendeari benetan horro gehiago eskatzen. Hori ez doa kirolarekin bat, Abizua baino ez du jaso, Lontxarrek. Munduari zaio artean ari esaten. Eta hori zer. Zaleak aserre, Kroaziararekin, arrazoi osoz. Bi jaurtiketan sartu ditu. Jabetza izango du Valentziak. Eta ea jokaldi honek gehiegi markatzen ez duen. Hemen duzu egin duen keinua. Hori ez da onartzerik, Giroa behar nik uste balio izan duela eta espero ezagun onerako izatea. Hori bai.
zaleak bete-betean sartuta bai daude. Playoffak dira. Dudarik gabe, Lontxar, Todorovic ekidanean. Ez da ezer entzuten, Van Rossum beste behin. Valentziarren iruko jaurtiketa da, haien iturri nagusia. Hortikan ari da mantentzen, ez, nahiko gertu markagailuan, portzenta izugarriak dira, ez dakit beherakada egingo duten, ez, ikusita ze zenbakiak lortzen dituen normalean, baino espero ezagun, ez, fisiko aldetikan nekea sortzea. Urretxak. Paseri gabe ditu da Kolon, eta baloia jasondu erenago, bai. Bai, nik uste dut ondo pitatu dagoela, egia da, ez, hor defenditzaileen baten gorputzean ikutu duela, Lontxarren gerrian, baino berriz jaso du beak ere baloia, hor... Ikutu du gero berriz. Bai. Atara urratxa dira. Ez du ondo pitatuta dago, lotura bai. egiterik izan. Normalean beti pitatzen direna. Paseo azpitik, Lontxarre jaso du azkenik, ondo bor, txikinak, harrapatu du, Lontxarrekin denak azerre, Eta burua galtzen duen hoietako joklari badela gogoan izan, joklari kroaziarra. Bien bitartean Nedovic sartu berriak egin dio falta Kolomi. Berotu eginda, hause dira playoffak. Amez horiek Lontxarren zat dira, ez da gabe, kanpora. Baina aldiz txaloak borgentzat. Helburutako bat bete du, ez guztiaz Van Rossum gelditzerik ez du izan. Bertans, Mumbruri. Ondo zabaldu, denbora bada oraindikan, Mumbruk eskatu dio Martori eta falta Lontxarrena da. Eta zutan, Carles Duran zutan. Noskitze bosgarrena du Valentziak eta Bila hortik eta libre paritu dizkio Alex Mumbruri. Zentzu du jokatu behar du Dominio Bilbao Basketek ikusitan dagoen partida, ez? Lontxarrek ere oharra jasota dauka. Landu inberdu partida momentu enten Dominio Bilbao Basketek asko gelditzen da, ez? Oharra zuk uste? Bai, nik uste baietz. Ikusita nola dagoen eta bero kontuz, falta gogor horiekin hemendikan aurrera. Beharentzat, Oharra ez du jaso, baina adieraziko diote beste aztakerien bat egiten badu, ze Mumbrú propio joan da. Arteagaren gana esatea. Aizue, gurekin bai, baina arekin ere bai. Eta baina ere, bai, bere aurka jokatu du nahita gainaz, ez? Falta hori provokatzeko. Bi falta ditu kroaziarrak, Alex Mumbrú jaurtik eta libre marran, lehenengoa sartu. Baita bigarrena ere, 37 eta 34 beraz. Arnaz txiki bat hartu dute Dominioneko, baina ez dago hemen lasaiteri, ginundik ginera. Van Rossum, nahiko alan daukar Kolomek. Nedovic, sartu da ondo, ez du jokalde bukatzerik izan. Baloia jasetzen hasi denean, ez zeukan angulo handirik. Lasaitasun eskatu dio Sito Alonso Kolomi. Todorovic. Williams eta Todorovic dira orain barruan. Elkarren ondoan, hor kontaktu egonda. Todorovic, kanpoan, bote gehiegi dagoen lekuan. Beraz, Bertansek zerbait asmatu beharko du. Ez dauka paserik, jaurtik eta... Azken segunduan zen, sartu izan balu hori. Valentziaren defentsaren meritua, Bai, oso ondo defenditu du, kanpoko marra hori. Errez hartu da berriro Van Rossum. Normalean eskubitik jaiotasun gehiago dauka, orain ezkerretik sartzerakoan, ez du erabat baloia usterik izan, falta jasoarren. Bi jaurtik eta libre honen bestez. Eta hautsartea Sito Alonso eskatu du, 2:20 geratzen direnean atzena dira iristeko. Partidua berotu egin du Lontxarren keinu horrek. Nahikoa ez bageneukan zua arrotu egin du kroaziarrak. 3-goitik Dominio Bilbao Basket. Axel, ahora Marco. Mirad. Bartzelonan abian da Kataluniarren kanporaketa. Laboralkotxa Baskonian galtzen ari da Malagan, eta hemen Dominio Bilbao Basket biribilan 37 eta 34 aurretik da markagailua, baina 4 metro eta 60 zentimetroko marran itxakita dagoen gizona da, oraingoz burua uste nagusia. Hain zuzen ere, izen eta bizena badu. Sam Van Rossum, bigarren denboraldia du, Valentziarrekin, dudarik gabe, horrelako antolatzaile, erabakitzaile, nagusia, hainbat eta hainbat taldek nahiko dute izan. Eta horrela begira, ez da Valentzian urte asko emango dituen. Bai, beha da oberen, abere taldean, ez? Dagoeneko 13 puntu sartu ditu eta zori bakarrik. Akatz bakarrak egin du, ez? Biko jaurtiketa batean.
eta gian defentsan ditu lanak, ez? Bere aurka jokatzeko aukerak izango ditu Dominio Bilbao Basketek, baino laguntza asko izaten ditu, ez? Hor pintura gune hortan. Oso behartuta Munbru, gaina zeukan Sato. Nik uste partidua fizikoki hor dago lagakoa, fizikoki Dominionek nola erantzun dezaken, Bai, bigarren zati begira, Langa hori jarri du Valentziak hasieratik, Espero zen moduak. Jarraitzen dute kanpotik sartzen, Zazpigarrena honen bestez lehenengo zatia. Bai, hori mantendu ezkeo, porcentai hori asko kostatuko zaio, ez? Dominio Bilbao Basketi. Partida aurrera ateatzea, baino jarraitu inberdu, bai. Biaz estadistika, Euniko 58, 3,10. Munbru, bigoitik Valentzia ipini da, Arango ditu aurrean. Jaurtitza erabaki, ez, errebotea kargatu dute Williamsek eta Arbelek, lurrean Nedovic, baloia jaso du, Nedovicek berak jaso pasea eta Goiti bera txikitu du kontraraz honetan eta lehenengo alde nagusia lortute Valentziarrek eta ika-mika galanta Munbru eta Nedovicen artean. Munbru etzaio bat ere gustatu Nedovicek egin duen epekintze hori, edo beste zeo zerrezoten gertatu Begira geratu zaio nabarmen, birrinketa egin eta gero, arrotu egin da Nedovic eta geratu zaio aurpegira Munbruri, hau ere ezagutzen dugu, bere ala berotzen den horietakoa da, eta segituan aurpegiratu dio keinu hori ez ziola egin behar. Josean, 35 eta 29 zeuenean partidua etorri da, kirolgabetasun falta hori, Lontxarren keinu ere bai, eta hortikan aurrera Valentzia inguratzeaz gain, aurretik ipini zaigu, Zazpi eta utzeko partziala behintzat. Tenemos que estar a un nivel un poco más bajo de mentalidad, o si no, estamos equivocándonos por frustración. Marco por Latavic, Raúl por Alex. Atender, atender. Vamos a ver. Hagan lo que hagan en defensa. Vamos a jugar un 21, cero. Vamos, cero. Venga, vamos, Directo. Hay que atacar. Para esto. Vamos. Ez gaitzala etxipenak akatu, eta uste dut alde hortatik mezua zuzena zena bereziki kapitailarentzat, Alex Munbrurentzat. Bai, eta aldatu egin du bi falta ditu momentu honetan, minutu bat dago segundu gelditzen dira, Sito Alonsoren erabakia oso zuzena iruditzen zait, ez zaio gehiago gustatu Munbruri, baino protagonismo gehiagiari da hartzen momentu batzuetan, eta bere gainean... Aurreko utxartean ere bai, Bai, bere gainean egiten ari den defentsa Valentziako taldea oso gorra da, eta beak ere hausnarketa bat egin beharko luke. Valentzia fisikora eraman du partidua dudarik gabe, eta geroz eta oldarkorrago ari da, gainean denbora guztian, nahikoa kostatzen ari zaio baloia batea eta beste eramaten Dominioni. Raúl, horre, ondo zainduta zegoen, errebota ondo itxita Valentziarrak, korrika batean badoa Nedovic aurrera, erasoko posizioa kokatu dira dagoeneko Taronjak, baita Dominionen defentsare, baina sensazioak aldatzen ari dira pizkanaka, Lehenengo zati honen azken aldera, Van Roson, Nedovicek eskaini dio burua, hortxe da pasea, Serbiarrak bestaldera Arango diri, gehiagizta gurtu orain arte Indionisekoa eta ez da dira gertu, 8-3 beste bat. Oso errez ari da Valentzia, bigarren laurden honetan, bai justu ere, kirolgabetasun faltaren ezkeroztik, Bai, ala ere, kanpoko lerro hori ezin zaindurik ikusten dugu, Dominio Bilbao Basket, Hiruko marratikan oso zuzen ari da jokatzen, Ondo baliatuz bere blokeo zuzen guztiak, Dominio Bilbao Basketen akatsak, eta hor bai gehiago landu beharrean ikusten detela, beltzezko gizonen defentsa hori. 2-15 partziala hori gertatu denetik, Bai. Esanguratsua. Oso gogorra izan da. Esan dugu, ez dezala jokaldi honek kanporaketa edo behintzak gaurko partida markatu. Momentu honetan, zoritxarrez ala gertatzen ari da. Bai, eta zori bakarrik. Bere partidua jokatzeari utzi egin dio Dominio Bilbao Basketek, lehen barrukaldean ari zen jokatzen, bikoizten baloiak, barnekaldea bilatuz, Todorovic ezin zaindurik ikusi dugu askotan Valentziako taldea, eta hori desagertin dago batean. Horrelako partidatan burua galtzea ez da batere komenigarria. Bigarren jaurtiketa sartu du Kino Kolomek, taldean portzentai honena dituena jaurtiketa libreen marratik, eta hori ere berriro azpimarratu nahi dut, 19 jaurtiketa libre daramatza Dominionek. Beraz, horrek islatzen du Valentziarrek daukaten arazoa buruz-buruko defentsa egiteko, Bai, baina aulki oso luzea dauka, eta... Erasoan berriz beste indara hondi dauka. Alde hortan, joko hortan ari da jokatzen, nahi eta gaina. Desorekarik ez, baina horren alde egiten ari dira. Erasoan daukaten abilizia eta almenaren alde. Eta Pau Ribasek berriro erakutsi digu. Kolon, azken segundan jaurtik eta behartuta, ez
38 eta 46, partziala handia jaso du Dominionek, Lontxarrek eragin duen jokaldi ura ezkeroztik, eta uste de txistuak Lontxarretzat direla, ez Juan? Bai, noski, begiz jota dute jokalari kroaziarra. Izan ere, Kirolez kontrako, badator jendea, hainbat pertsona ikusi ditugu eskadila geisten, zozer esateko jokalariari. Bai, ez bere horrek berotu du egin du partidua, Kirolez kontrako jokaldi horrek, eta gainera, ordutik zuk esan bezala, 3 eta 17ko partziala Valentziaren alde. Oso adierazgarria. Josean, ondo zijoan partida. Dominion beti bezala, bere lanean ari zen temati, eta hortikan aurrera, Munbru esate baterako burua galdu egin du. Eta ez dakit, baina bigarren zatian susperraldia handi bat egin beharko dute mentalki Sitorenek partidura itzultzeko, Bai, hain urruti ez dago partidan, ez? Balorazioak islatzen du nahiko gertu dagoela, 42, 47, ez hori bakarrik, ez? 3,marratikan ez du mantenduko talde Valentziarrak portzentai hau. Ondo zaintzen badu bere defentsan Dominion Bilbao Basketek, eta beste aldean ez dira zenbaki normalak, ez? 11 jaurtiketa egin ondoren 2 bakarrik sartu ditu 3,marratikan, eta pentsatzen dut bere onera pixkanaka etorri ezkero Dominion Bilbao Basketek aukera izango duela, ez? Ez bakarri bueltatzeko partidara, baizik aurrera harrapatzeko berriz ere markagailu. Aurrela den, Van Rosonek 13 puntu sartu ditu, bat gutxiago Marko Todorovicek lehenengo zati honetan. 8-3ko Valentziak, eta aldiz jaurtiketa libre asko Dominion Bilbao Baskete. Markagailuan, 38 eta 46, 8 puntu goiti dira Taronjak atxeen aldian. Dairiz bertan zen irukoa Santiagon. Munbruren birrintzea Tenerifen. Kolonen asistentziak, bigarren asistentzia maila nagusia bihurtu da Andorrako aurtengo ligan orain arte. Williamsen hegaldiak, Erbelek erabakitako partida Andorran, eta Dejan Todorovicek Barzaren aurka egin zuen sarraskia. Hoie dira Juan de la Vega lankideak aukeratutako jokaldi ikusgarrienak Dominion Bilbao Basketen eta Josean, eta Juan, ora egin dituzun aukeraketa hoiekin, garbi dago denekin, ondo gelitu nahi izan duzula eta aukeraketa ondo egin duzu, banan ekarri izkizulako gogora jokaldi hoiek, Ez duzu errepikatu jokalaririk? Ez dut uste, ez alegin duen ez errepikatzen, baina egia esan beste hainbat jokaldi ikusgarri dutzi ditugula kanpoan, ez egon guztietzako denborarik, baina ez barik gabe maila oso altua aurkitu dugu, jokaldiak hautatzeko orduan, eta gaur behintzat, gaurko partidan beste jokaldiren bat atera daiteken, urrengo sailkapen bat egiten baldin badugu. Orain txingo diot galdera hori horren inguruan Josani, baina hori ikusi duzu ze gertatzen ari den Malagan. Albiste txarra ditugu atxeen aldean, hemen biribilan baita Malagan ere izan ere gure bi ordezkariak galtzen ari dira atxeen aldean. 13 puntu betik da Laboral Kutxa Baskonia Unikajaren kantxan, eta hemen berriz 8 puntu galtzen ari dira Sito Alonsorenak, 38 eta 46, Valentziak irauli egin bai du markagailua bigarren laurdenaren erditik aurrera, hor egon den liskar baten ostean, eta orain ingo dio galdera Joan, Josean, gustatu altzaizu aukerak eta hori? Bai,
Dotore izan da, ez? Ikusita gaineaz nolako jokaldiak ikusteko aukera izan dugun, egia da, bat nator, ez? Juan de la Vegarekin ikusita zenbat jokaldi harrigarri ikusteko aukera izan dugun aurten dominio Bilbao Basketekin. Williams ikusgarriena izan da ligan eta haren gainean bai daudela jokaldiak eta bereziki Kolonek eman dizkione paseak. Bueno, bigarren zatia hasiko da eta lehenik eta behin. Ez dut uste berriz ere azpimarratu behar dugunik zer aldatu behar duen dominio Bilbao Basketek. Burua eskuratu eta berriz ere lanean buru belarri hasi. Noski baiet, ezin du sartu, ez? Joko gogor eta zikin horrekin, partidan arrastu egin du Lotxarrek, eta nik uste hor burua galdu duela, ez? Momentu batean dominio Bilbao Basketek, nire ikuspuntutik gaineaz Munbru erori da joko hortan, ez? Eta ez zeukan premiarik ikusitan nola zeukan partida ordu arte. Espero ezagun, ez? Hobekuntza egitea, hiruko marrako defensa hortan, zainketa hortan, eta ez hori bakarrik, bere ohiko jokoa eskaintzea, ea, aukera izaten duen Bilbao Basketek. Hemen ikusten ari gara, Anduzitzen keinua adierazgarri hori. Munbruk behar du aupada, izan ere lehenengo zatia estondu bukatu, bere buruarekin haserre, eta dudarik gabe taldekideek behar dute Munbrurik onena. Munbruk kapitaina izatea, bai kanpoan eta bai kantxan. Bai, oso jokalari beroa da, irabazlea, eta ez zaio gehiagi gustatu, ez? Ikusita ze jokaldiak gertatu diren, espero ezagun, ez? Konzentraturik jokatzea bigarren zatia. Hemen gu gauden lekutik gertu Javi Salgado ikusten ari gara, dagoeneko etxera bueltatu da Estudiantesekin egin beharrekoa ondo bete eta gero, bere lesiotik osatu berria, eta hemen, Arteaga ere entzuten ari da, hor alboan dauden ikusleen gandik, jasoko du ohar bat baina gehiago. Ziurrenik, epaie kanariarrak. 38 eta 46 hasi da bigarren zatia, dominionen bostekoan aldaketarik ez, bosteko bera ipini du kantxan Sito Alonsok, eta aldiz aldaketa bat badago Valentzian, ze orain Arangodi dago Aguilarren ordez bosteko honetan. Ondo itxita hor eta urratsa dira. Urratsa dira, horrela hasi da partidua gogoan izango duzunez. Bai. Bikaina, berriz ere defensa hor Erbele eta Todorovitzen artekoa, Erbele jarri du, ez? Hor txapela eta Lixukek baloi bat galdu du. Hor, gaizki, izan ere, Kolonen utxe izan da, Erbelek ezin zuen ikusi Arangodi zetorrenik. Pase oso luze izan da, eta normalean horrela ezin da atera ondoko marratikan, ez? Akatz nabarmena. Akatz nabarmena eta 10 puntu beti dira, beltzezko gizonak hasiera honetan. 38 eta 48, Bertans, jaurtitza erabaki, ez. Alde batean ikusten ari garena, bestaldean ez dugu somatzen. Kanpoko eraginkortasun hori alegia. Van Roson, herritek sartu da atzera Arangodiri, leku honean daura, asmatu espadu ere, jaurtik eta hori benderatzen baitu Ilunisekoak eta rebotea itxita gero, Kolon dator pixkanak aurrera. Ez du ipini dute markaketa zorrotzarekin Andorrako lehenengo zatian. Satok ikutu du baloi hori, 10 segundoko jabetza. Valentziako bostekoak hobekuntza egin du taldeko defensa hortan, ez? Oain zaintasun gehiago ditu Kolonek bilatzeko barnekaldi horiek eta asistentzia banatzeko. Eta hor bai, ez? Nabaritzen zaiola talde talonjari asko hobeto ari dela defenditzen. Ez da aurkitu Todorovic, Alex Munbruk. Gelitu egin da Montenegrokoa ikusita aurrera ziojoala Munbru, bertzegoen pasea ematerik. Arangodi. Izan dugu lehenengo zationen bukaeran, pixkanaka Valentzia kontrol hartzen ari zela, eta markagaioan ere aurreratu egin da honen bestez. Van Roson, bera da maizu, Bera da maizu. Hor bukatu ez duen arrez, Marko Todorovitzen presentzia nahiko izan da. Zabaldu, denbora dauka Bertansek, hortxe bada. Hirukoak sartzen duen bakarrenetakoa dominionen. Letoniarra dugu, 41 eta 48. Hau da jokoa, egin behar duen jokoa, ez? Transizioan jokatu, utzuneak aurkitu, eta hor bai, ezekin izugarria lortzen duela dominio Bilbao Basketek. 3-3 baino ez, orain arte, Sito Alonsoren alde. Blokeo eskatu Rafa Martinezek. Gelitu da, Arangodiri eman. Gainean da, Munbru, baina denbora izan du. Besoa armatzeko Romain Satok. 41 eta 50, bederatzi puntuko aldea. Laiztir izango da kantxan, guztion izpide bihurtu den. Kresimir Lontxar, Munbru, Satorekin. Buruz buru jokatzeri badauka hor, laguntza etorri da, eta eskerrak ze ez da hartu hasiera batean laguntza etorriko zeni bere gainera, eta nola edo ala aurkitu du desorekatuta hor Erbel, Bai, jarraipien egiten zegoen, errobotearen bila, eta beti baloiaren bila, ez? Eta ikusten egon behar du jokalariak, eta hor bai, ondo egon dela, ez? Axel Erbel. Eman baloiak Lixuki.
Kolon. Eskuak burura laman ditu. Azpian da, pasea. Saskiratze pasea Kolonek, Marko Todorovici. Eta utxarte eskatu du. Carles Duranek, Piribila zutik da berriro, 45 eta 50. Dios, ¿qué pasa? ¡Hostia, vamos! Zutitzen ari da berriro pixkanaka, Dominion Bilbao Basket, ala ematen du behintzat, 5 puntura hurbildu da, 10 betik ipinita gero. Lehenengo alarma gorria, piztuta, gorritasun hori itzali nahi dute, etxekoek. Tartara Bertans eta Kolon aurreratu dira hor, denbora kentzeko Valentziaren antolatzaile bereziki. Van Rossoni, Sato. Kanporeten darango di, Van Rosson. Lau segundo, iru, Rafa Martínezek hartu beharko du ardura, ondo zainduta zegoen, denbora agortu da. Defentsaren meritu guztia. Eta Herbelek, bereziki, eutsi egin diolako Rafa Martínezi. Bai, erasoko falta lortu du, ez? Herbelek eta, bueno, partidu ero lortzen ditu, ez? Horrelako bat edo bi, nahiko garbia izan da, eta hor bai, ez? Oso zuzen ondala. Dominion Bilbao Basketeko defensa. Rafa Martínezek hartara aurten minutu gutxi ditu. Zuzen jokatzen ikusi nahi dulako beren tenatzaia. Bertans da Rafa Martínez, falta horra. Kolpea gaso du Bertans, baina hau ez da ez. Liskarrean sartuko, badoa zuzenean jaurtik eta libren marrara. Bai, fizikoa inposatu nahirik berriz ere, ez? Valentziako taldea, hor lortzen duelako etekin izugarria. Baina momentu hauetan, ez? Jokatu behar du buru hotzarekin Bilbao Basketek eta hor bai, ez? Lortzen duela puntu kopuru handia eta, bueno, momentuz etekina lortzen ari da, 3. laurdenetan. Partidak hartu den itxurarekin bigarren zatiaren hasieran, beti sinistu egin behar da Dominion Bilbao Basketen gainean, Eta etxean ze esanik ez. Hau da, lehiatzeko daukaten grina, hor da, hortxe duzu Javi Salgado. Etxeko joklari hoia, kutuna. Estudiantesen jarraituko du datorren demoraldian ere. Baloia beltzezko gizonetza da. Van Rossonek pasea Lontxarri eta Lontxarrek ez duenez hori jaso. Trufak ari dira zalea, Juan. Trufaga, eta kanturen bat edo beste eskainiaz, Lontxarri bestalde esan, hortxe bertan ikusi dugula ikamikan, Van Rosson eta Sato ez dago bat ere eroso talde eta noina, kantxa gainean. Bueno, orain Pau Ribas sartu izena Rafa Martínezen ordez. Hor kontu zibili behar dute Sitorenek. Oda! 49 eta 50 puntu batera. Dominion. Sakeran indoan, orain kontu zibili behar dela Van Rosson eta Ribas bikote horrekin, Lurrean Ribas, Van Rossonek ez daki pasean ora eman, Arangudi aurkitu du. Gogortasuna da, nagusi oraintxe berriz. Dominionen defentsan, Bertans, Ribasen gainean, Zabaldu, Sato karmatu, ez. Denak ez dituzte sartu behar ondo Mubro, eta horren itxaren barko du. Edo ez, zuzenean badua Satoren aurrean, gutxi batik. Baina falta lortu du eta bi jaurtik eta libre izango ditu. Bi gehi batekoa nahi zuen, orain arte, etxekoek uste dute pita baino ez dutela lortu. Behin eta berriz irabazten dio, ez? Joko hontan, kontraerasoan, transizioan, Dominion Bilbao Basketek Valentziari, ez? Hor bai daukala aukera zoragarria partida aurreratzeko. Josean hartarak, haien zenbakia gutxitzen badira erasoan, Dominionek partido kontrolatzeko aukera ditu. Neko garbi daukat, 3,5-tikan jan duela. Lehenengo zati guztian talde taronjak, eta zenbaki horiek ez ditula errepikatuko, ez? 100-60 piko lortzea ez da izaten oso erreza, eta kontuan izanik gaineaz 13 egin dituela, ez? Marra hortatikan. Orduan, pentsatzen dut, alderantziz gertatuko dela bigarren zatian. Marka Iban berriro ere iraulpena izan dugu. 10 eta hutseko partzalarekin, bat goitik ipini da Dominion Bilbao Basket. Zaien egin du, 10 puntu betik zen duela gutxi. Bai, eta aurreratu egin du defensako marrori, eta berriz ere baloia etxeko itzada. Deseroso dago momentu hontan. Lontxar oso deseroso dago, ari baloia ematen duten bakoitzean. Zuzenean kanpora da baloi hori, Carles Duranek aurreko utxartean esan du, baina zertan ari gara. Dominion orain,
dominatzera pasada, nola baita esan da, izkoko hori erabilita. Bertans, ondo zabaldu, Kolon, gainera etorri zain Duljevic, pauso bat ezkerrera eman, baloia barrura sartu dio Erbeli, hor landu dezake ondo gainera, lastima gero, ze Van Rosonekin, parekatze hori etzen txarra, baina 4 metrora zegoen hori da txarrena, eta jaurti berrian zen. Van Rosonek bi falta dauzka, eta nik uste dut ondo indako jokaldi izan dela, ez? Ia lorte zuen edo saskiraketa edo 3. falta provokatzea. Kanpora zabaldu du Ribas dagoen lekura, ondo, Todorovic eta falta, etorri da, baina azken segunduan, Bertan zen 3. Bertan zen. Ze Todorovicek hase bat emendik, txukun asko ikutu du baloi hori. Baina falta lehenago bertan egin. Bi antolatzaia kantxara, izan ere Ribas horregotea Van Rosonen ordez, edo ondoan, hori egokitu nahi du Sito Alonsok, Raúl eta Kino alde berean ipinita. Bai, eta agian ikusita ze fisikoa doan partida, ez zuen, argudio hori erre nahi lehenengo zatian Sito Alonso. Fisikoa eta boxeoa, Bai. Joklaia lurrean etengabe. Bertaz aurreratu zaio, Ribasi, Duljevic iritsiko alda. Berrogeita mairu eta berrogeita mar. Zutitzen ari zen. Dominion Bilbao Basket esan dugu duela minutu eskaz, eta ara zer egin duen. 10 puntu betik egonda gero, 3 goiti. Van Roso, baloia utzi ez. Errebote hori Lontxarrek ikutu du beraz. Berriro ere baloia, Sito Alonsoren taldearen zada. Eta orain ernegatuta daudena, Valentziarra dira. Dena protestatzen ari dira Arteagaren aurrean. Bai, 3. laurdeneko defentsa zoragarria betetzen ari da Dominion Bilbao Basketeko taldea. Nora ezean ikusten dugu momentu enten, Valentziako bostekoa, 4 puntu bakarrik egin ditu 6 minutuetan, eta horregatikan daude hain esarre, baino, Bilbao Basketen meritoa da. Ez dakit nola bukatuko den partio, baina horrela bukatu ezkero, Dominionen karrera honekin eta garaipenarekin, txaloak eta belaunikatu beharko dugu, Bai. Denok. 3 goitik. Kolon. Patxada lortu dute honen bestez, Sito Alonsorenek. Mumbruk ere behar zuen patxada hori. Hor Van Rosonekin parekatuta, bestaldera ondo Rauli, desoreka lortuta taulara, ez, ondo menderatzen duen jaurtik eta izanik. Van Rosonek barrura, hor nora. Ze ondo egin duen aurreraketa hori Handiusitzek. Baina aurrean ere zen, Marko, Izan ere bizkarra ematen ari zen oraindik Duljevic. Eta Carles Duran ikusgarri benetan, bere taldeak huts bat egiten duen bakoitzan jokalei bat eitzen du. Ez dakit ikusi dudan horren beste aldaketa. Pasea, Mumbruk eman dio Marko Todorovici. Jarraipenak egiten, jaionetakoa urtengo liga honetan. 17-2 partziala orain. Lehen alderantziz gertatu dena, lehen zatearen ondarrean. Ribas, ondo Todorovic, baina hor falta egiteko arrisku guztia zeukan eta oso urruti zen bere lekutik. Bai, esan berdegu gainaz, lehenengo zati guztian 5 baloi bakarrik galdu dituela, Valentziako taldeak, baino defensa honi esker 4 baloi lapurtu dizkio Dominion Bilbao Basketek 3. laurden hontan. Juan, lehenengo zatia Mumbruk nola bukatu duen eta orain zer eman duen ikusita, badoa arnaz hartzera aurkira eta txalo artean. Txalo artean, bere taldekien ere besarkadak eta animoak jaso egin ditu. Eta bai, bera da pixka eta aurpegia, nola maitu duen Bilbao Basketek lehenengo zatia, bera erabat buru makurtzegoela. Eta gero bere aupadaren bitartez, bestak bestez, aipatu edo nabarmendu berra dago ere Dairis Bertansen lana, gora egin du nabarmen taldea bigarren zati honetan. Josea, nik uste aldagelan aholkua garbi izan dela, Narraztu ezagun partidua, gogortasuna erakutsi ezagun, eta hemen dago jokaldi bat, esate baterako horren ari da ez da dena. Bai, barrukaldean ezinezkoa da, saria lortzea, talde taronjarentzat eta gogortasun izugarria, ikusten ari gara Dominion Bilbao Basketeko defensa hortan. Dominionek erakutsi barru, etxean ari dela jokatzen. Noski. Aguilar, kanpotik, nola ez ba, bederatzen irukoa Valentziarrentzat. 55 eta 53. Rauli pase ematerik ez da usartu, Kolon. Blokeoa baliatu nahi zuen hor, baina pasea ondo rekuperatu du atzeraka, Duljevicek, egiari zor. Ona defensa. Ribas, hor behartu du falta, Raulen falta. Eta uste hemen arratxaka boladaka doala partida, Orain ni, orain zu, orain ni. Bai, antzekoa joango da partida, Ikusitan nola joan den denboraldi guztia bi talde hauentzat berdintasun izugarria erakutsi dute, Agian kantxa faktoreak
zerbait baldintzateko aukera izango du, baino kontuan izanik nola ari den asmatzen Iruko Marratikan Valentziako taldea, kontu, torrekin. Merito handiko jokaldia, Bibes gazteak, kontaktua bilatu du, kontaktua egonda, tala ere utzi egin dio ondo, partidua berritzeraino. Zonakako defentsa hori da. Lehen aliz ipinu dindarrean Carles Duranek, ikusitaba, kanpotik ere nahiko antzu da bilela, Dominion, ea pase hori, indarruaz, eta gainera etzegoen zuzen bideratuta. Izan ere, Zonakako defentsa hori dator, besteak beste Bertans eta Mumbrú ez daudelako kantxan. Bai, eta ikusita gainean nolako porcentaia lortu duen orain arte Iruko Marratikan Bilbo Basketek zentzudun ikusi dut, taktikoki Carles Duran. Neurketa berrinduta, markagailua berrinduta, indarrak berrinduta ote dauden, ikusi egin behar. Bibes, hor garbi dauka, Bai. Garbi dauka. Raul Lopezen auka. Raul Lopez balin badauka bere aurrean, badu ala zuzenean Saskiaren bila. Eta azkeneko bilokaldiak horrela burutu ditu gazteak. 55 eta 57. Arrobi berekoak, aspaldi egontzen arrobi hartan egia esan Raul Lopez. Gazteago berriz, Joan Bibes. Kolon, Raul, paserik ez dago, zerbait asmatu beharko du Raulek. Hortxe da magoa. 57. Defentsan dituen erasoan daukan abilezia eta trebetasun horrekin, konpondu edo berrindu dezake. Aguilar, Ljučić, Serbiarra kanpora, Duljevicekin kontuz, jaurtiketa derra daukalako eta bi oinak ondo itxatxita dituenean, jaurtiketa gutxi utxe egiten ditu egia esan da. Bai, ezin du defensa jatxi, Dominio Basketek egin ditu, rotazio batzuk, eta bain defensan beherak adagin du, eta nola aprobetsatzen ditun bere aukera guztiak Iruko Marratikan Valentziako taldeak. Amareta hotxeko partziala, Taraunten alde. Herbel, Keinua, bote gehiegi, zabaldu, Duljevic zegoen lekura. Eta partziala handitzeko erasoan ari da orain Valentzia. Bibes, bakarrik utzi dute eta 13 partzialarekin orain auzoz aldatu behar izan dugu. Auzo alaitasun hori bestaldera joda orain, Valentziaren alderain justu ere, 13 eta 12 partziala, behin zainen egin eta gero Dominion Bilbo Baskete, markaio iruli duenean alegia. Baina, garbi dago, arnasa hartu behar da bai, baina lanari egiteari ez zaio utzi behar, Ahora estamos esperando a que, como dice Raúl, ellos nos ataquen a nosotros. No, nosotros a ellos, por favor. Y contra 1-2-2, haced lo que queráis, pero jugar bien, hombre. Jugar 20 bien, saliendo, esquinas, jugando, vale. Venga. Cuando sube el 4, que no esté aquí, ponte aquí para que no pueda ayudar a la 4, si ve aquí, un poco más abajo. Mira, estamos Raúl, Lairis, Danilo, Axel, Marco. Si es, hace 4, Alex, perdón. Si es hombre a hombre, bola dentro a Marco. Bola dentro a Marco. Si es bola, 32. Balagan geroz eta okerragoa da, Laboralkotxa Baskoniaren egoera, izane 15 puntu behetik da, 3. laurdenaren 5. minutura bidean, talde Gasteiztarra. Eta hemen, Dominion Bilbo Basketere berriro markagailuan atzetik, eta Valentziarren urruniko jaurtiketa horren eraginkortasuna, behin eta berriz azpimarratu beharko dugu. Eta ea horrek ez duen Bilbo Basketen asmoak zapuzten, hankaz gora ipintzen. Amaitzear da, 3. laurdena, Todorovic, Marko, Aguilarrekin gelitu da. Beste jabetza izango du Valentziak, buelta Marko, baloia utzi ondo. Baina ez Saskian usteraino. Falta Bertansek, kontrarazorik etzulako nahi letoniarrak. Eta Marko Todorovic orain damu izan ere, bukatu beharreko jokaldi izan du, Bai, dagoeneko partida hontan bi jokaldi antzekoak izan ditu, motz gelditu zaizkio jaurtiketa horiek eta, bueno, fisiko atletikan ere oso behartuta iristen da, hor gogortasun izugarri ikusten ari gara, Saski inguru hortan, eta horregatik hor gogortasun gehiago erakutsi behar du. Abian ditugun lehenabiziko 3 partidatan, kolorerik ez dago Malagan, kolorerik ez dago Bartzelonan, Unicaja eta Bartzelona errexari delako markagailuan, eta ben berriz Leia Latza, baina gorabera asko markagailuan.
eta lana egiteari utzi dionean Dominionek, Valentzia berriz ere etorri da gora zoritxarrez. Zoragako defentsa berriz. Partida berriro 2 eta 15 Bai. Mumbrú, ea ba. Ondo! Ona jokatzea. Horrelakoak egiten ditu eta momentu psikologikoa, Irukori sartu dene moduan, sartu izana. 60 eta 65, denbora gainean zegoen, Raúl Mumbruri urrutiti, baina eraginkortasuna hortxe. 60 eta 65, Bosgoitik, Valentzia, 10 minutu bukara iristeko. Josean, playoff batean, motivazioa banatu egiten da, berdindu egiten da. Baina presio hitza aipatzerakoan, aste barruan entzun ditugu hainbat erantzun. Eta uste dut ziurrena edo sensatuena Raúl Lópezen botatakoa izan dela. Hain justu ere, lehenengo partionetan, etxeko taldeak izaten duela presioa. Gareta gehiago, aurrean dagoen taldeak presupuesto eta talde luzeago daukanean. Ez da horren gainean zuk zer egiteri daukazu. Bueno, agian ikusitan nolako denboraldia bete duen, uste gabean esango nuke Dominiko Basketek ikusitan nola zeukan egoera, denboraldien hasieran aurrekontari begiratu ezkeo Valentziarrek gehiago daukate, presioa egia da, kantxa faktoreak alde daukan taldeak, agian zerbait gehiago izan litekela, baina ikusita zer daukan aurrean nik uste presio gehiago daukala, talde Valentziarrak. Dena ez, baina ia dena jarri du kantxan Sito Alonso, Williamse falta du, Williamse lehendik zigortuta dago egin duene falta arez geroztik ez da berriz ere kantxara atera. Lehenengo erasoan kale egin dute etxekuek, Bibes, honek barrura jokatu du Duljovicen gana, Marko Todorivicen aurrean, eta naiz eta Mumbrú etorri den gainera ere, gakoz daukane trebetasuna erakutsi du Montenegroko beste pivotak. Montenegroko selekzioan ari diren biak hementxe dira, kanporaketa honetan. Gehiegi behartu du hor, jokaldia, Bertansek, onde utzi dio Duljovicek. Jokaria parta bihurtu dena, eta Valentzian erabat egokitu dena, bestalde. Beraz, Lixuke badauka ordezkoa, aspalitik gainera. Mumbrú, gehitu behar du erasoan Dominionek, 6 puntu betik. Kostata! Ondo, Herbel. Behatzi minutu bukara iristeko. 62 eta 67. Aguilarrek Bibesi utzi. Usune nabarmena dago hor. Bai. Argi eta nabarmena utzi diote. Eta, bai, hoi izango nuke, Raúl, kaltzera. Egin diote falta hori, bai. Mumbruri berriz falta egin dio Bibese. Bai, aurreko jokaldian hain nabarmen utzi dute Bibes, buruz jokatzeko eta 3 gizon gainera eta kontaktu egon da. Baina zeintzegoen hor gertuen, 3. epailea? Bai, baina nik uste Bibesek denbora gehiagi pasa duela, erabaki hartzekotan, eta hor dudamuda horiek oso ondo aprobetxatu ditu Raúl Lópezek. Bueno, orain Marko ez dago eta kantxan Latavius Williams. Raúl, aloia eske baertan, siritsi zaio pasea. Williamsi laguntzeko eskatu. Wow! Ederra! Azte jokaldia. Izugarria, kartatik sartu aldu baloi hori, baloiarekin aurrera egiteko, joan zen. Bai. Bai, ez? Hori bai, jokaldi amaieran nik uste zortea bultzat izan duela, Valentzia basketeko jokalari batek ikutu du baloia eta pasea eskura eman dio Mumbruri. Rivas, Bibes, Kanpora, Duljevic, leko lekutik, ez. Baoiti berala ere Aguilar, doaia ditu hori egiteko, erasoko errebotean ez dezagun ahaztu. Valentziarrek badutela almenare bai, gaur asko erakutsi ez duten arren. 64 eta 69. Galtzak betelan. Unikajaren aurka, hainbat minututan partidua galduta zegoela ematen zuen, baina ez. Talde honengan beti sinistu beharra dago. Mumbrú pasa egin da hor, jabiltza nola nahi ere, etxeko etza da. Eta Raúl kenduko aldo, Sitok. Ba ez, berriro bi antolatzaia. Bitxik erumeduan partidan hasieran esan deguna, bost jokalari 3. laurdenean bukatu ondoren, 23-24 minutu jokatuta, Dominio Bilbao Basketen. Ara beste bat! Isilik, bi sartu ditu jarraian, leku beretik Alex Mumbrú. Zazpiterdi, 2 puntuko aldea besterik ez dago.
Mubruk biruko dara matza eta biak garrantzitsuak agian laurden honetan. Bibes, bakarri berriz, errebota kargatu Duljevicek, Petrolea. Petroleoarentzat, erasoko erreboteri hartuta eta falta jaso baitu Montenegrokoak. Dena den, Bibesek jartiketa egin du moduan, inorketzu espero hor errebotea etorriko zenik, behar bada. Tartara, lapurreta egin die Williams eta Mumbruri Duljevicek. Arrazizkoka ikusten ditugu, dominio Bilbao jokalariak. Esaten ari nintzen, errotazioa asko hobeto banatuta daukala, Carlos Duranek eta oain, agian fisiko aldetikan justu xamar iristen ari da dominio Bilbao Basket. Espero ezagun, lehenengo partida aurrera ateatzea. Lau goitik ipini du bere taldea Duljevicek. Raúl, Herbel. Mumbrure bila mozketaren zai zegoen, baina Herbelek atera behar izan du kanpura. Barrura jokatu du Herbelek. Williamsekin saskitiko zurruti da. Hortikan jokaldia lantzeko, beharko du. Zorte apur bat ere bai, Ez tala izan. Ondo zainduta zegoelako. Ribas, datorren bezala jaurti. Ribasek erabaki du eraso hori. Honek oso garbi dauka, Oso garbi dauka, zetorren bezala gelditu da. Saskira begiratu jaurti. Irukoa gauzatu, honen bestez Valentziarrek 12 iruko sartu dituzte. Eta berri hori, ies egin dute, nolabait esatearren markagailuan. 7 puntuko aldea eman bai dio iruko horrek Valentziari, 6:53 bukera egizteko. Josean, hain zaila alda zauria nun dagoen ikusi eta horretarako sendabelarrik ez aurkitzea, ze kanpotik Valentziarrek temati jarraitzen dute, Euneko 54ko batez bestekoa. Ligan, orain arte euneko 29 zuten. Nik uste dominio Bilbao Baskete badakila. Txinparta falta? Nun daukan zauria, enplastoa, falta zaio momentu enten. Eta ez du lortzen, fisiko aldetik gani usteet hor zaitasun batzuk dituela, kanpoko marra hori zaintzeko. Eta baina eta berri salida zigortzen, Valentziako taldea iruko marratika. Orain bai, aldapa ahora jarri zaio norgehiagoka, ze Valentziarrak freskoago ikusten ari naiz. Eta gehiago zaiatu, haze kolpea jasun Raule. Jende artera etorri den, eta horre espero ezagun norbaiten gainera erori izana bai. Ze aulkerekin kolpe hartu izan malo. Burdinarekin, ez. Lehenengo aldia, Raúl, olako egaldiak ikusten dugune. Ez du ezer lortu erasoan, eta berriro lan egin beharrean dira atzean Sito Alonsorenak. Biotic. Falta, balio du. 6:19 eta nioen bezala, Valentziarrak uste ja zuzenean hartu dutela bidea. Garaipenare, garaitzeko bidea, alegia, Bai, ikusita. Ea horrela ezte. Porzenta izugarria lortzen ari da gaurko partidan, ez dakit, bere amets gozoenetan horrelako porzentaia lortzeko aukera izango zuen, baina ikusita nola ari den jokatzen, lan asko egin beharko du dominio Bilbao Basketek. Aulki luze horren ondorioa da, Bai. Aulki luze horren ondorioa da, eta horrek azken baten txampa honetan izugarrizko konfidantza ematen dio aulki luzeena duen taldeari. Ikusten ari gara, esate baterako Bibesek hartu erabakialen, Ribasena eta orain eurrena Ljusicek. Ondo banatu, Latabius. Bertan zen asistentzia. Eta luzera horren erakusgarria da markagailuara begiratuta. Orain Latabiusen puntu hauekin, bera da taldean 7. jokalaria puntuak batzen, baina Valentzia Basketen 12 jokalariek sartu dute gutxienez puntu bat. Eta orain okorrena zer da, Valentziarrak erasoan ez dutela barkatzen. Eraso guztietan ari dira asmatzen. Denboraren kontra, ondo utzi du baloia. Ona barnekaldia, bai. Kino Kolomek. Baina zerbait gehiago behar du, aldea hor dago markagailuan eta defensa gogortu beharrean berriz ere, albozen dituen pare bat baloi lapurtzea. Orain hankar falta. Bai, oain ezin. Biotic. Van Rosoni eman, Herbelekin gelditu da. Eta hain kudeatzen ari da, Bai, ez dauka presari. Aldea. Ondo zabaldu. Defentsa eskutu du Dominionek. Ez du zegoen horre Van Roso, barkatu Sato. Ea berriz ere, itzultzen den Dominio Bilbao Basket. Hor utzi du bidean baloi hori Kolomek. Eta falta.
gehiegi behartu du barnekalde hortan ikuste dut jokaldia, ez? Kolon ere arnazistuka ikusten dugu. Eta... Kolon bakarrik. Bueno, jokalari guztiak, ez? Eta hortan araia saiatzen, ez? Zito Alonso kudeatzen, ez? Albaldi madu energia guztia. Beira nola doan aulkirantza, Herbel, itxota, Herbelen partida zoragarria, 11 puntu, laberre bote, 3 asistentzi, bi kainaria jokatzen, baina. 71 eta 79. Zortzi goitik, Valentzia. Duela 4 urte, kanporaketa honetan, kantxa faktorea, Valentziarrak izan zuten eta hortaz jabetu zena. Orduko Bilbao Basket izan zen. Eta orduan bezala, aurten, lortuko alu aurrera egitea, gerora ziurneri. Hartan getatu zen aurkari bera final horrekoan, baina hori gehiagik izatea da ikusita zer dagoen momentu honetan hemen kantxan. Eta ze markagailua daukagu. Bai, Xabier eta baikorrak izaten jarraitu arren, esan, Valentzia Basketek kantxa batelia kontra izan duena ez duela sekula lortu final ordenetako kanporaketa bat aurrera ateratzea. Eta jokatu ditu honen beste 15. Bai, baina... Aro berri honetan. 8 kantxa batelia kontra dukita eta inoiz ere ez bere irabazi. Haze partida diren jokatzen. Van Roson, Rivas, Van Roson, bikoteri, bate baino gehiago akatu luke momentu honetan hemen Biribilan. Isiltasuna, Bai, isilik utzi bai du, Pau Ribasek, Biribila, irukonekin. 71 eta 82, eta esan dizu Arestian, Bueno, Arestian ez, aurreko emanaldi batean ere bai. Ribasen etorkizuna, aurteko bukatuko du kontratua, Iruligako talde batean egongo da. Valentzia ez detuzte Iruligari iritsiko denik, Baldin eta Laura Alkutxak, Valentzia lortzen espaldi badu Malagaren aurkako kanporaketan. Eta beraz, Barcelona eta Hinki dira momentu honetan ondoen kokatuta daudenak Ribasentzat. El primero, este corte es para intentar meter. Sí, si no podemos, mano a mano, Alex abre, Raúl viene aquí, sumamos movilidad. En defensa, estamos en pulgares, pero no necesitamos hacer un pulgares de riesgo ahora, tranquilos. Vamos a ver si fallan. Y todos rebote. Lehen partidua oso garrantzitsua da, kanporaketa labur batean. Ea denbora daukan Dominio Bilbao Basketek, oraintxe daukan egoera iraultzeko, 71 eta 82, 11 puntu, hala ere asko iruditzen zaizkit, geratzen den denbora, ikusita. Bai, bueno, gauzak zailagoa ikusi izan ditugu, ez? Batzuetan egia da, oso sendo ikusten dugula, momentu enten Valentziako bostekoa eta oso gogor jarraitzen duela defensa hortan. Baina, bueno, konfiantza izan behar da, ez da horrein dika. Izan behar da, ze Mukruk lortu dena ikusi besterik ez dago. Jaurtiketak balio du, falta ere bai, beraz, 3 puntuko jokaldi izan daiteke eta horrein dikan denbora geratzen da. Eta pixkanaka ardura hartu behar dutene, buruz-buruko jokaldiekin ardura hartzen ari dira, erasoan bederen. Dominionen. Ziltasuna behar du Alex Mukruk. Iruta 46, 9 puntuko aldea. Van Roson, ondo kudeatzen ari da, denbora, falta Satoren gainean. Marko Todorovic. Vicente Bulto bakarrik ikusi du. Bai, denak hemen zertatu denari. Bai, baloiari begirari ginen da. Bultok besoa jaso, falta dirazi du. Marko Todorovicena, Duljevicen gainean. Duljevic. Nedovic. Mumbruren falta. Teneman jaurtiketak. Bai, oso luze ari da jokatzen, jabetzak agortzen, oain erlojuarekin ari da jokatzen abantailarekin, eta fisiko aldetikan, askoz gehiago nekatzen zera, ez, defensa luzeak eginez. Kolpe horiek ikusi besterik ez dago, Kolpe horietan, baloia beti, laranjadunen eskuetan da, Eta kapitainaren laugarren falta pertsona. Ligako
kontua baztertu eta beste Valentzia bat ikusten ari gara. Playoff hauek irabazi du, kanporak eta irabazi nahi duen Valentzia hasieratik esan dugu, fisiko alorrean espero genuen bezala horretan ipinu dela langa bat eta hori baliatzen ari da, oraingoz bedere. Falta lehenago izan da. Ez da sartu ala ere. Hori da. Baina bazpada hirugarren epaileak, hori adierazita zeukan, Martínez Fernandezek. Valentziarren hirugarren falta da laurden honetan. 73 eta 84, Zurruti dago momentu honetan garaipena. Hala ere sinistu egin behar da, zergatik ez? Raúl, esku batez. Errebota itxi du Duljevicek. Lixukekin hasiarren Duljevicek hemen agintzen du, taula azpian, eta hori nabarmentzen du bere taldeak. Duljevicen partida oso ona, orain arte, ez? 3 errebote, gogortasuna ipini du, defentsako lan hortan, 9 puntu, 16 puntuko valorazioa. Bueno, bagoaz etxera, bagoaz etxera, hau ikusita, Haze partida. Ez dago zer eginik. Haze partida. 14 irukoa sartu du Valentziak honen bestez gaur. Nedovicen falta. Hala ere, sensazionarekin bukatu behar dugu, ez? Dominen pelo basketa ikusita nolagoen markailua, ez? Ezin ditu besoa jatxi. Kontuan izanik, hemendikan denbora gutxira, ez? Izango duela, ez? Bigarren partida eta psikologikoki ondo iritsi behar du betzezko taldea. Dominen pelo basketa. Eta rekuperatzeko apenas astirik, Etzi datorrelako bigarren dema, Valentzian fontetan. Bita 29 bukaren eristeko, 73 eta 87 puntu asko jasotzen ari da gainera hemen etxean. Hori da ohikoa eta hor jolasean. Nolabait esatearren, Duljevic, Nedovic eta jokaldea burutu duen Lucic. Raúl, kanpora, hori behar da bai. Beste irtenbiderik ez da orain, lehen bailen puntuak pilatu, baina horretan ere antzurain dominion. Lanik handiena egin du. 10 puntuko desabantai hori berreskuratzen, markagailua irultzen, baina aldaketak egin eta batean etorri da Valentziaren aldeko partzial hori erabakigarri nahi izatena, azken baten, Baina egin beharrekoak ziren, ez? Aldaketa horiek ikusita ze justu iristen ari den, ez? Taldea oso partio fisikoa proposatu du Valentzia Basketek eta horri aurre egiteko errotazioak beharrezkoak izaten dira. Eta hor bai, ez? Lortu duela garaile irtetea Valentzia Basketek. Azkeneko 2 minutu hauetan buru belarri borrokan jarraitu behar dute sensazionarekin bukatzeko. Garaipena urruti dago, ez dute eskuratuko, geratzen den denbora gutxi delako. Eta Sito Alonso da honeko partidua bukatuta temandu aldaketa hogegin, Juan? Galdurtzak ematen du partida Sito Alonso, ere playoffetan aritzeko aukera emango die Anjusicek jokatu egin du, baina Borja Mendiari esaterako, eta txalo artean joan dira ulkira Raúl López eta Axel Herbe. Bai, Bilbotarrak estreinekoz playoffak zer diren ezagutzen ari da oraintxe. Geratzen den minutu eta 39 segundo hauetan. Sito Alonsoren plan gintzan ez dakit hau zegoen, beldurra bazidon Valentziari eta errezelo horren zergatia ikusten ari gara. Bai, uste gabean ez du harrapatu, ez? Sito Alonso jakitun da, gainaz epe laburrean jokatu dituzte, ez? Partida batzuk Valentziak eta Dominion Bilbao Basketek eta badakite, nahiko ondo ezautzen dira, bi entrenatzaileak. Nahi bezala ari da baloia batera eta bestera eramaten, 14 15garrena horre etorriko zelakoan. Bibesek asmatu ez, azken minutura hurbiltzen ari da biribilako norgehiagoka eta ez dakit albisteak ez ote diren txarrak izango bi euskal taldeentzat, biak atzeti dira markagailuan eta Laura Alkutxan nabarmen Malagan. Dejan Todorovic, kanpora Borja Mendiari, Mendiaren ez da sartu errebotea. Lontxarrek harrapatu eta beste detalle bat, Rivas, Nedovic, Vives, Van Roson. Bai. Kanpoko lerro hori zaindu behar da, Eta baliabideak izan behar ditu aurkariak hoiei aurre egiteko. Bai, eta partia borobila jokatu dute, ez? Iruko maratikan zoragarri jokatu du Valentziako taldeak eta hori ere txalotzeko da. Honekin esan nahi dut, talde luze bat aurrean daukazunean, exigentzia maila handiagoa da. Eta zu saiatu zaitezke hori berdintzen, baina azken baten indarra kontrako esaten du. Bai, lehen ere aipatu dut, ez? Hirugarren laurdenaren bukaeran nolako banaketa egina zeukan minutu arloan Sito Alonso, ez? 23 minutu bost jokalari, ez? Jokatu
banatuta eta beste aldean Van Rossum bakarrik, ez, 21 minutukin, beste jokalari guztiak ondo banatuta izan ditu. Partidan hasieran esan dugu, ez, nolako aulki luzea daukan talde taronjak eta oso ondo baliatu ditu bere aukera guztiak hor Carles Duran. Gasolindegia ez da urruti hemendik, ez? Erregai hori behartzulako Dominionek aurko partida hortan. Labur geratu zaio, labur edo oso luzea, egin beharrekoa. Nedovicek galerazi du Kolomen pase hori. 75 puntuan gelituko da eta azkenean markagailuko aldea handia. Bai, zigor galanta. Partidunek berezi entzuena, hainbat minututan aurre ondo baino beto egin bai dio Dominionek Valentziari. Ez du jokaltu nahi Pau Ribasek eta honen bestez 75 eta 81 markagailura Valentziak kantxa faktoria eskuratu du eta etzi kanporaketa erabakitzen saiatuko da Fontetan. Naiz eta oraindikan Dominio Bilbao Basketen alde egin behar dugu eta nahi dugun egin hemen bildu garen guztio, baina jakina, hainbeste arratsalde pozgarri pasa eta gero, eguerdi parte onoiek pasa eta gero, playoffetan horrela hastea, askoren plangintzan etzen egongo, baina realidadea hau da. Bai, noski bai, ez ban atorrekin, ez, nire ikuspuntutikan Dominio Bilbao Basketek jokatu ditu 30 minutu zoragarri, ez, gero fisikoak beherakada egin du eta beste aldean ikusi dugu talde luzeagoa eta fisikoa inposatu ondoren lortu egin dute, ez, nahi zuten helburua. Josean, ez dakit, animoz eta morales nola gongo diren joklariak eta norbaitek hitz egin nahiko duen, zuk esango diguzu. Hala egin duko gara, ea Axel Herbelek hitz batzuk eskatzen dizkigun. Bai, onartu egin du, poquito open por aquí. Bueno, Axel, dura derrota, ha sido un partido durante muchos minutos igualados, pero al final parecía que como que se habéis quedado un poquito sin gasolina. Si le sumamos el acierto de 3 que han tenido, pues se ha hecho imposible en el día de hoy, ¿no? Sí, bueno, ahora hay que pensar poco y ir ahí en Valencia para darlo todo porque queremos volver aquí en Birbia y jugar el tercer partido e intentar pasar. ¿Qué crees que tendrías que cambiar para ese segundo partido en Valencia? No hemos hecho la defensa, la defensa que pudimos ver al principio del tercer cuarto y en el primer cuarto, no pudimos contenerla durante los 40 minutos. Y ellos son un equipo muy bueno, con muy buenos jugadores, y que cada error, cada detalle, pues lo aprovechan y han tenido mucho acierto desde fuera. Muchísimas gracias y mucha suerte para el sábado. Defentsan asko betu beharko dutela larunbateko partida horretan. Eta ez hori bakarrik, esan dugu emanaldian zehar, Valentziarren ahalmena erasoari begira eta horren isla nagusia dugu, hain zuzen ere, Valentziak sartu dituen 15 hirukoak. Horrela, aritzen den talde baten aurrean, normalean galtze izaten da irtenbidea, zoritxarrez, garaipena bilatu nahi duen talde baten gainean. Bai, hala ere nik uste burun makur ezin dutela jun, ez, aldageletara ikusita, zertzela batzuk erakutsi duela, ez, nundikan eraman behar duen kanporaketa Dominio Bilbao Basketek. Herbelek niko garbi aipatu du, ez, lehenengo laurdenean eta hirugarren laurdenean egindako defensa horrekin aukera bat zeukatela, ez, partidan sartuta egoteko. Gero, zuk esan duzun moduan, errealitatea beste kontu bat izaten da, ez, oso partida fisikoa jokatu du Valencia Basketek eta nire ikuspuntutikan merezimendu osoz, ez, atera du aurrera lehenengo partida. 15 egunetan nola aldatzen diren gauzak, ligako kontua gauza bada, orduan burua beste toki batetan egoten da, baina behin playoffak iritsita ikusten dugu zer dagoen. Bai, eta saskibaloian jokatu ondoren ez da izaten berdina, ez, saskibaloi dotorea eta bigune ikustea edo fisikoa, ez, tanka kolpe guzti horietan mugatzen joaten zera eta hori proposatu du Valentziak eta, bueno, ondo izten zaio, ez, eta ez hori bakarrik asmatu egin du, ez, zoragarri jokatu du irukomarretikan eta horregatikan partida aurrera ateara du. Errepikatuko duen edo ez, bigarren partidan Valencia portzentaje hori ez dakigu, orduan konfiantzaz jokatu beharko du Dominio Bilbao Basketek. Entenatzeko astirik ez da izango eta 48 orduren buruan berriro bigarren partidua kaso honetan Fontetan. Gaur 16 puntuko aldea Valentziaren alde eta etzi hemen izango gara berriro, arratsaldeko 6ak eta 4 Fontetan jokatuko den partio horren kontakizuna egiteko. Gogoan izan, jokoan dela era berean Laboral Kutxaren partida eta Malagan galtzen jarraitzen du talde gasteiztarrak. Besterik ez, larunbat arte. Aio.